Hasiko gara lehen zatearekin, noiz eta nola sortu zen Berriozarko gaiteroen elkartea? Pues begira, elkartea bezala, ja, paperekin eta guzti gutxi gora bera, orain dela 15 urte sortu zen. Baina Berriozarren gaitariak izan dira, orain dela 40 urte hasi ziren Iruñeko gaiteroak, eta gero ja gurekin jotzen duten beste hirukote bat, pues orain dela 35 urte edo hasi ginen ja guk. Zeintzuk izan ziren elkartearen sortzaileak eta lehenengo parteidea? Bueno, pues gure taldetik lehendabizikoak hasi ziren gaita jotzen Berriozarren, izan ziren pues David Carmona, Iñaki Goñi eta Jose Luis Bujanda. Eta hoien atzetik pues hartu ginen beste guztiok eta pues jarraitzen dugu orain arte gutxi gora bera berdinak. Zein izan dira elkartearen historiako mugarri nagusiak? Bueno, Berriozarko gaiteroen bezala, pues ez dugu izan ateraldi bat oso, bueno, jotzen dugu Berriozarko taldeekin, joan gara adibidez konpartxarekin, pues egon gara Katalunian, egon ginen Caravaca de la Cruz, Zamoran, baina ateraldiak bezala horiek, baina ez dugu egin inoiz zerbait, hola, historikoa bezala. Nola aldatu da elkartearen egitura eta funtzionamendua urtean zehar? Bueno, gutxi gora bera jarraitzen dugu berdin, ez dakit, musikaren edo gaitarien egiten dugu urtean zehar, gutxi gora bera, egiten dugu urtero, hasi ginenetik, erraldoiekin jo, dantza taldearekin, dianak egin, baina ez da asko aldatu. Zenbat kide ditu gaur egun Berriozarko gaiteroen elkarteak? Ateratzen garenok jotzera, 6 izaten gara bi talde gaitarien taldeak dira 3 pertsonekoak. Orduan 6 izaten gara normalean eta orain sartu da beste berri batzuk eta 6, 9 gutxi gora bera. Zein adintarteko jendea dago elkartean? Bueno, zaharrenak nik uste du dituela 58 urte gutxi gora bera. Eta gaztetxoak orain sartu diren berriak 25, 28 gutxi gora bera. Zer musika tresna jotzen dituzte elkarteko kideek? Bueno, gaitariak bezala jotzen dugu gaita eta tanborra, baina bagaude beste taldean, batzuk nik adibidez musikaria naiz, nik musika irakaslea naiz, orduan nik jotzen du trompeta, ikasten ari naiz zeharkako txirula, jotzen du bombardino, eta badaude beste batzuk, beste taldean beste mutiko bat jotzen duela klarinetea, beste batzuk perkusiolaria da, baina gaitariak bezala gaita eta tanborra. Zeintzuk dira Berriozarko gaiteroen elkartearen helburu nagusiak? Bueno, pixka bat, bai Nafar eta bai Euskadiren folklorea ezagutzera, eta festak alaitzea, eta folkloreari buruz dagokion gauzak. Nola sustatzen du elkarteak musika tradizionala eta gaiteroen kultura? Bueno, guk egiten duguna da kalera atera musika. Orduan ikuste dut eszenario berenak kaleak dira. Orduan kaleetan jotzen dugu beti, noiz behinka kontzertu bat egiten dugu adibidez bandarekin lotuta eta beste musika tresnekin lotuta, baina garrantzitsuena da kalera ateratzera. Nola antolatzen dira elkartearen jarduerak eta ekitaldiak? Bueno, normalean Berriozarko udaletxeak esaten digu ze gauzak dauden urtean zehar, eta gu gure artean erabakitzen dugu, erraldoietan nor jotzen du, edo festetan nortzuk egiten ditugun dianak edo kontzertuak, gure artean egiten dugu. Zein maiztezunekin biltzen dira kideak entxegetarako eta bilerak egiteko? Ensaioetarako talde bakoitza guk, banda bakoitza, beraien artean elkartzen dira, batzuk adibidez maizero, eta beste batzuk igual behar dugu ensaiatzea denok, baina igual denboraren falta, baina, astean zehar, gutxienez behin, nik uste dut elkartzen garela denok. Zein da elkartearen finantzazio iturria? Udaletxeak eta orduan udaletxeekin egiten dugu
nola esaten da, kontratazioa eta guk ateratzen gara beraiek esaten dute urtean zehar, egin behar duzue hau dena. Eta gero kumplitzen dugunean, pues ordaintzen dute taldeari, eta gero hortik guk ordaintzen ditugu taldearen gauza guztiak. Zein eremu geografikoetan jarduten du elkarteak gehien bat? Bueno, pues gehiena ateratzen gara Berriozarren bertan egiten ditugu ekitaldi gehienak. Baina Berriozarko konpartxan jotzen dugunez, pues Berriozarko konpartxa ateratzen denean nunbaitera, pues beraiekin joaten gara. Zein herri eta hiri bizitatzen dituzte sarritan bere jarduerak egiteko? Urtero Berriozar, gero ateratzen dira, adibidez, Berriozarko konpartxa darama urte asko joaten Muniain dela Solanara, eta gero beti izaten dituzte beste herriekin aldaketak edo zu joaten zara, adibidez, joan den urtean egon ginen Agoitzen, egon ginen Txantrean, eta gero beraiek etortzen dira festetara. Orduan, urtero aldatzen da pixka bat, baina gutxi gora bera 4-5 herrietara joaten gara. Zer berezitasun dute Berriozarko gaiteroen elkartearen jarduerak beste gaitero taldeekin alderatuta? Ez dakiz berdintasunak dauzkagun edo... Nik uste du gutxi gora bera gaiteroen taldeak denak lan egiten dugu edo egiten ditugula gauza, guk daramagula agian urte asko elkarrekin eta ez dauzkagula gure artean arazoak eta ez errez, talde oso finkoa dela ja. Zein da elkartearen errepertorioa eta zein musika mota jotzen dute gehien bat? Gehiena jotzen dugulu erraldoietarako, bai kalejirak eta balsak, baita ere egiten ditugu asko dianak, gaitarekin badaude diana bereziak gaitarekin jotzeko, gero badago ere Berriozarren badago dantza talde bat, eta beraiek eskatzen digute urtean zehar ere beraiekin jotzeko, orduan, dantzak, eta baita ere festetan eta bailables egiten ditugu herritarako, larrain dantzarekin lotuta eta hori dena. Zeintzuk dira elkarteak datozen urteetan aurre egin beharreko erronka nagusiak? Nik uste dut gutxi gora bera dena jarraitzen badu horrela eta udaletxetako konpromezua ere jarraitzeko egiten olako gauzak, berdina jarraituko dugula. Nola prestatzen ari da elkartea bere jarduera hobetzeko eta zabaltzeko? Hobetzeko egiten duguna da, saiatzen gara, urtero, edo gauzak berriak ateratzen, ikasten ditugu kalejira berriak, baina berritzen dituguna da, errepertorioa, eta bandarekin jotzen dugunean, bandakoak eskatzen digute zer jo, baina errepertorio aldetik dira aldaketa handienak edo. Zenbat emakume daude gaur egun elkartean eta zein rol betetzen dute? Ni? Emakume bakarra, eta rol beste bezala, ez naiz desberdina emakumea izateagatik. Zer ekimen egiten dira emakumeen parte hartzea sustatzeko? Ekimen bereziak emakumeak, nik uste dut instrumentoen, nik musika irakaslea naiz, eta orduen bai egia da instrumentoak ez daukatela sexurik, baina tradizionalki badaude instrumento batzuk gizonak edo mutilak jotzen dutela gehiago eta beste batzuk emakumeak. Gaitari buruz, egia da ez daudela emakumerik ia oso gutxi gaude eta ez dakit zer egin hori aldatzeko. Zeren egia da gaita dela instrumento bat nahiko gogorra jotzeko hasieran, baina ez dago arazorik emakume bat jotzeko gaita. Orduan ez dugu ezerrez egiten, baina ez dakigu zergatik ez diren gehiago apuntatzen. Zer motatako jarduerak antolatzen ditu elkarteak urtean zehar? Guk urtean zehar, egiten ditugu festetan parte hartu bai dianekin, dantza taldearekin, bailableak egiten ditugu egunero festetan, erraldoiekin ateratzen gara egunero, eta gero urtean zehar baita ere patroiaren egunan ateratzen gara jotzen, gero egoten dira, merkatu bat egoten da ere, udaletxeak antolatzen duenean zerbait kulturarekin lotuta dagoela edo, beti kontatzen du ere gurekin. Zein ekitaldi berezitan parte hartzen du Berriozarko gaiteroek? Gutxi gora bera esan duguna, ez? Berriozarko festetan, badago merkatu bat edo Berriozarko egunean ere, patroiaren egunean, gutxi gora bera.
Zein harreman dituzten Berriozarko gaiteroen elkarteak beste musika elkartekin edo gaitero taldeekin? Pues Berriozarren bertan badago banda bat, eta orduan bandarekin jotzen dugu festetan kontzertu bat elkarrekin, baita ere, dantzariekin egiten dugu, eta gero Nafarroko beste gaitero taldeekin lotuta gaude, azkenean elkartzen gara herri askoetan, eta beste taldeekin harremanak ditugu bai. Parte hartzen aldute elkarteko kideek elkartuke programetan edo beste elkartekin lankidetzan? Berriozarren edo? Ez, beste bai, guk adibidez, gero guk gara ere Berriozarko gaiteroak, Iruñeko beste talde batekoak, Aizaldi gaiteroak badaukagula elkarte bat Iruñan, eta hor, jotzen dugu Iruñeko erraldoiekin, eta parte hartzen dugu Aizaldi bezala, beste ekitaldi askoetan, bai Iruñan eta bai Nafarro osoan. Zein harreman dituzte elkarteak administrazioarekin eta erakunde ofizialekin, eta nola laguntzen dute hauek elkartearen jarduretan? Azkenean gure finanziazioa eta dena udaletxearekin lotuta dago. Orduan beraiek kontatzen dute gurekin beti zerbait nahi dutenean ospatu Berriozarren eta beraiek finanziatzen dute gure ateraldiak, bai gaiteroenak, bai konpartxarenak, bai. Zein ekimen eta programa daude gazteei gaitero bezala trebatzeko eta elkartean sartzeko? Lehen esan dugun bezala, ez dago emakumeei buruz, ez dago ezerriz berezia, badago jendea interesatuta dagola ikasteko instrumentua, bai gaita edo bai tanborra, eta normalean apuntatzen dira gurekin, bai aizaldin ikasteko, edo garai batean bazegoen Berriozarren ere ematen zen gaita, baina hori nik uste dut etortzen dela beraiek aukeratzen dute gaita jotzea, ez arrebes. Zenbat gazte daude gaur egun elkartean eta zein adimen tartekoak dira? Nik kontatuko nuke azkeneko 3 sartu direnak, Sergio, Jon eta Iñaki, direla azkenekoak, eta urteak, 23 urte dituzten, 23, 25, gutxi gora bera. Nola sustatzen du elkarteak gazten parte hartzea bere jarduretan eta ekitaldetan? Guk hartzen dugu, daramagu urte asko izaten gutxi gora bera berdinek, eta orain badaukagula erderaz esaten den bezala sabia nueva, eta gainera oso ongi egiten dute, oso pozik. Zeren horrela banatzen ditugu gauzak denen artean. Zein da gazteen erreakzioa eta interesa gaitero izatearen eta musikaren tradizionalaren inguruan? Nik uste dut gaitari buruz jende gaztea ez dauka, hauek adibidez sartu direnak, musikariak dira batzuk ere, baina gazte orokorrean ez daukate interes asko gaitari buruz eta folkloreari buruz. Nik uste dut, berai musika interesatzen zaio, beste instrumentuak edo beste erloetan sartzen direla gehiago. Zein erronkak dituzte gazteen inplikazioa mantentzeko eta adintzeko elkarteak? Eskeni gazteei buruz gauza da, adibidez, garai batean, bazkari batean ateratzen bazenuen bazkal ondoren gaita eta hasten ginenean jotzen, jendea hasten zen kantatzen eta oso polita, baina orain batzutan nabaritzen duzu gazteak ez daudela oso interesatuak, hasten zara jotzen, eta betikoak hasten dira kantatzen, baina noizbenka gelditzen zara pixka bat horrela molestatzen duzula bezala, eta hori lehen ezen gertatzen, zakit. Gazteen iritziak eta ideiak kontuan hartzen aldira elkarteen erabakiak hartzerakoan eta jardurak antolatzerakoan? Eske gauza da gure instrumentoa eta gure ateraldiak eta ez daukatela ez dira asko aldatzen. Urteak pasata gero gaitaren mundua, ez da zerbait alduzula, badaude bai egiten ditugu, adibidez joan den urtea jo genuen metalezko beste talde batekin, eta holako gauzak, eta orain dela urte batzuk hartu genituen folkloreko kanta batzuk, eta sartu genituen beste instrumento batzuk, gitarrak, bajo, baina egia da, ez dela aldatzen gehiegi, urtean zehar dauden ekitaldiak.
Metabersoaren 7 geruzak esparru kontzeptual bat dira. Metabersoa 7 eremu nagusitan banatzen duena, haren arkitektura eta garapena ulertzen laguntzeko. Geruz horiek azpiegitura teknologikotik hasi eta azken aplikazio eta esperientzietaraino estaltzen dituzte. Metabersoaren 7 geruzak hauek dira: azpiegitura, giza baliabideak, deszentralizazioa, esperientzia espaziala, giza eta makina interfaiz, monetarizazioa, aplikazioak eta edukia. Azpiegitura geruzak metabersoaren oinarri teknologikoak barne hartzen ditu, hala nola hodeiko konputazioa, abiadura handiko sareak, 5G eta 6G esaterako, eta hardware gailuak, errealitate birtualaren bisore gisa. Geruz horrek pertsonak eta metabersoa garatzeko eta mantentzeko behar den talentua ditu ardaz. Software garatzaileak, diseinatzaileak, eduki sortzaileak eta metabersoan lan egiten duten beste profesional batzuk biltzen ditu. Nola erabiltzen du elkarteak teknologia berria eta adimen artifiziala gaiturentzako musika tresna eta partiturak sortzeko edo hobetzeko? Pues begira, inteligentzia artifizialari buruz, ez dakigu ezerrez. Beste inteligentzia nahiko eskas ere. Ez, benetan, begira, ni naiz uste dut, orain berriak, etorri diren berriak ere, teknologi berriak erabiltzen ditugun, orain arte nik musikaria naizenik, musika irakaslea naizenik, horregatik erabiltzen ditut programak, bai, ez? Editatzeko partitudak eta holako gauzak egiteko, edo midiak pasatzeko, orain etorri diren berriak baita ere, ni suposatzen dut, erabiltzen dutela. Baina gaitari, partiturak egiteko, partiturak editatzeko eta holako gauzak, baina gaitari buruz, gaita instrumentoa bezala, pues inteligentzia artifizialarekin ez da haizea ateratzen. Baldago teknologiaren erabilarik online prestakuntza eta ikastaroak eskaintzeko gaitero berrientzat? Nik uste dut ez. Olako gauzak sortu ziren asko, klaseak, pandemian, ez? Klaseak ematearena eta online eta olako gauzak, egia da ongi egiteko olako gauzak behar dituzula aparatu eta aplikazioak eta gauzak oso zeren online emateko klase bat eskenik eman ditut pandemian. Trompetako klaseak online eta hori dena. Gaitarena ezinezkoa zen, ezinezkoa da soinuagatik eta, baina badakizue soinua eta irudia ez direla ailegatzen berdin, orduan da kriston movida egitea olako gauzak online. Baina, zuzenean, baina nik adibidez ez dut erabiltzen, eta klaseak eta dena zuzenean egin behar dura. Teknologia berriak eta adimen artifiziala erabiltzen dira elkartearen ekitaldiak eta kontzertuak transmititzeko edo zabaltzeko, edo grabatzeko? Ez dugu erabiltzen. Esaten dizut, erabiltzen dugu partiturak editatzeko, partitura berriak egiteko, gauza grabatzeko, midi batean, beste norbaiti pasatzeko, eta segun ze programa daukazun, soinu realak, baina soinu nik adibidez erabiltzen du Sibelius dela oso aurreratua eta oso ona, baina gaita soinua ez dago inoen. Nola erabiltzen du elkarteak sare sozialak eta beste online plataformak gazteen artean gaitero kultura sustatzeko? Gu daukagu ez Berriozarko gaiteroak bezala, baizik eta, uste du, Berriozarko gaiteroak bezala, gian ere, Aizaldi gaiteroak bezala badaukagu Facebook, Instagram uste du badagola ere, ez dakit, eskenik Instagram ez daukat. Orduan Facebooken bai, egin behar dugunean zerbait, presentatzen dugu eta bideoak grabatzen ditugu eta igotzen ditugu, baina, nik ez naiz oso trebea olakoetan, eta gure taldean, esaten duzuna, oraindik falta zaigu jende gaztea olako gauzak egiteko. Baldago proiekturik adimen artifiziala erabiltzeko musika tradizionalean analisia eta ikerketa egiteko elkartean? Nik uste dut ez. Eta azkenik, nola laguntzen du teknologia berriak elkartearen barne komunikazioa eta antolakuntza hobetzen? Komunikazioa
esaten baduzu pues, WhatsAppa eta telefonoak eta hori dena, bueno, bai, zeren egiten duzu talde bat eta hor pues, kolgatzen ditugu, ekitaldiak, nor jo behar duen, dena gelditzen da, registratua, garai batean, pues hori, pues, telefonoz deitzen edo paper batekin apuntatzen eta hori dena. Gero esaten dizut, pues, bueno, partituraen aldetik, bai, pues, igotzen duzu drive batera partitura guztiak eta denok daukagu artxiboa, lehen garai batean denok bagenituen gure paperak, gure liburua, gure bakoitza berea, eta asko zailagoa zen bata besteari pasatzeko olako gauza. Gaur egun dena daukagu pues en la nube edo asko errazagoa da, olako, baina hori, olakoetan bai, asko erraztu duela lana. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.